Kaixo guztioi. Seminarixoan zauden bitartean, gogoratu telefono mugikorra itzalita edukitzeaz. Bestalde, seminarixoan COVID-ari aurre egiteko neurri guztiak jarraitu behar dira. Seminarixoan zauden denbora guztian, musukoa jantzita eduki beharko duzu. Aretoan, ezin da ez jan, ez edan. Horretaz gain, beharrezkoa da segurtasun distantziak mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan, baina besteekiko metro eta erdiko distantzia mantendu beharko duzuen aita ez. Jakin ezazu emanaldi hau grabatua izan daitekela streaming bidez, udaleko webgunetik eman edo ondoren eskegitzeko. Emanaldiaren bukaeran irteera mailakatua egingo dugu, lehenengo lerrotik hasita atzekoetara. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Hola a todos. Mientras estéis en el seminarishoa, acordaros de tener apagados los teléfonos móviles. En el seminarishoa hay que seguir todas las medidas para hacer frente al COVID. Todo el tiempo que estés en el seminarishoa tendrás que llevar puesta la mascarilla. No está permitido comer ni beber mientras estés en la sala. Además, es necesario mantener las distancias de seguridad. Las personas convivientes podréis sentaros unas junto a otras en los asientos de 2 en 2, pero necesariamente tendréis que mantener 1,5 metros de distancia con las demás personas. Te informamos que esta función puede ser grabada para ofrecerla vía streaming desde la web municipal o colgarla posteriormente. Al final de la actuación realizaremos una salida escalonada desde la primera fila hasta la última. En la salida también es necesario mantener la distancia de seguridad. Gracias. Egunon. Bueno, jasarekin ibiliko gara gaurko saioan. Iaz, Jonek erakutsi zigun jasa 19. mende bukaeran Estatu Batuetan sortu zen musika estilua zela. Iazko saioan jasaren lehen urratsak berrikusi genituen, blues, gospel eta ragtime. Lehenengo figura artistikoak entzuteko aukera izan genuen. Adibidez, Jerry Roll Morton, Buddy Bolden, Bis Bader Becker eta Louis Armstrong nola ez. Bukaeran, Jonek eta Arrasate musikaleko Big Bandeko zuzendariak, Zigor Martinezek, klarinetista, musika zuzenean joko zuten. Eta benetan zoragarria izan zen. Beraz, gaur bebai, zoragarria izango da, Jon berriro gurekin dago, gogoratzea ingenieritza ikasketak egin zuela, baina gero Nafarroko Goi Mailako Kontserbatorian egon zen 5 urte, eta orain, ez nabil berriro dana kontatzen, Arrasate musikalen dago irakasle lanian. Gitarra elektriko irakaslea da, eta talde desberdinetan aritu da musika jotzen. Pandemia dela eta publikoaren aurrean aukera gutxi izan du jotzeko, baina bai, berak esaten duen moduan, ensaiatzeko. Aurtengo programan, swing, ikusten den moduan, 1930ko hamarkadatik bebop 1940ko hamarkadako jasera bidaia polita egingo dugu. Eta berriro, musika zuzenean entzuteko ere denbora hartuko dugu. Jonek etorri da 2 lagunekin. Eta gaurko saioan, guretzak egongo dira Aitor Moreno kontrabasuan eta Inigo Zubizarreta. Haian aurpegia ezaguna da, gitarran. Eta nola ez, Jon, gitarran bebai. Beraz, musikaz eta informazioz betetako 2 saio ditugu. Aurrera, mutilak. Kaixo, egunon. Lidiak esan duen bezala, gaur 30. hamarkadari buruz hitz egingo dut, baina aurreko hitzalditik urtebete iaia pasatu danez, holan laburpen txiki-txikitxo bat egingo dut. Lidiak be zehozera aipatu du, baina hemen ikusiko dugu. Aurreko hitzaldian
jazzaren jatorriari buruz hitz egin nuen, zelan sortu zen. Orduan hortarako oso garrantzitsu izan ziren 3 estilo, gospela, bluesa eta ragtimea, horrek nahaztu egin ziren Nueva Orleans Sirian, ze Nueva Orleans Siria 18. mendetik 20. mendera hiri oso kosmopolita zen. Bertara arrasa eta kolore guztietako jendea hurbiltzen ari zen, alde batetik europearrak ara joan ziren oportunidade bila, beste alde batetik esklaboak ere eramaten zituzten ara, lan egiteko, esplotatzeko. Orduan jende guzti hau Nueva Orleansen batu zen, eta han jotzen ziren estiloak ziren hori, gospela, blues eta ragtimea, horrek elkartzen eta nahazten joan ziren poliki-poliki, eta 1910 urtean gutxi gora bera beste 2 estilo sortu ziren, jazz lehenengoko estiloak izango zirenak. Diela Dixieland eta Nueva Orleans estiloak. Biak musika aldetik antzerakoak dira, ja instrumentistak gaur egungo talde baten berdinak izango ziren, saxofoia, tromboia, trompeta, bateria, piano, gitarra, horre ditugu pixka bat, orduan ja poliki-poliki taldea osatzen joan egin zen. Urrengo hamarkadan, 20. hamarkadan, krisi handia egon zen eta hegoaldean ez egoen lanik. Orduan migrazio handia delakoa gertatu zen. Orduan hegoaldeko jende dana, iparralderuntz joaten hasi zen, herrietara, Lanbila, Chicagora, New Yorkera. Orduan, 20. Hamarkadako estilorik garrantzitsuena hot estiloa izan zen. Eta hot estiloa azkenien da musika klasiko eta bluesaren arteko nahasketa bat. Musiko txurie josuten gehien bat, eta Chicagon eman zen. Horraino gutxi gora bera hitz egin nuen aurreko gunean, aurrek urtean ja. Eta bueno, bitartean 20. hamarkadan Nueva Yorken ere zehozer gertatzen zegoen. Han esaten da beltz gehiago zegoen hiria zela. Eta beltz danak Harlem izeneko auzuan batzen hasi ziren, eta bertan bere musika jotzen zuten. Straight pianoa oso famatua zen eta musika popularrena, hamarkada horretan. Straight pianoa bakarlari bezala da, abiadura oso handian jotzen zuten, eta euren artean lehiaketak egiten zituzten, pizkatxo bat zein nor baino gehiago zen ikusteko, ez? Biditxo bat jarriko dizuet, pizka bat garai hartako imagen batzuk ikusteko, eta ideia bat egiteko zelan bizitze zen garai hortanan. Si conduces hacia el norte de la isla de Manhattan, atravesando Central Park y pasando por la 7ª Avenida o la Avenida Lenox, no puedes escapar del cambio repentino de la gente que ves. En pleno barrio bajo de la ciudad, ves de vez en cuando caras negras, pero cuando sales del parque, las ves por todas partes. Y a medida que subes por cualquiera de estas 2 grandes arterias que van hacia el norte, ves más y más negros paseando por las calles, mirando por las ventanas, comprando en tiendas, comiendo en restaurantes, entrando y saliendo de los teatros hasta cerca de la calle 135. El 90% de la gente que ves, incluyendo los agentes de tráfico, son negros. Has estado viendo una imagen de Harlem, la metrópolis negra. James Weldon Johnson. La gran migración de los afroamericanos continuaba. Y en 1920, Nueva York era el hogar de más negros que cualquier otra ciudad del norte, incluida Chicago. La mayoría de ellos vivían a las afueras, en un precioso barrio llamado Harlem.
Era el hogar de la Asociación Nacional para el Progreso de la Gente de Color. La Liga Urbana tenía su sede central en Harlem, así como la Asociación Universal del Mejoramiento de los Negros de Marcus Garvey. El escritor James Weldon Johnson, el poeta Langston Hughes, la escritora Zora Neale Hurston y el activista de los derechos escolares y civiles W.E.B. Du Bois, todos vivían en Harlem. Como muchos otros artistas, estudiando impacientes el significado de ser negro en América, parte de lo que llegaría a llamarse el renacimiento de Harlem. Los músicos de jazz también se dirigieron a Harlem. Había muchos trabajos en teatros, nightclubs y salas de baile. Y Broadway y las compañías discográficas estaban solo a un viaje en metro. Los héroes musicales de Harlem eran los maestros de un deslumbrante y virtuoso estilo de piano, el stride. Era el piano de la orquesta, recordaba una de esas estrellas. Pleno, redondo, grande, de amplios acordes, tocando con la mano apropiada. Sus practicantes se llamaban a sí mismos ticklers, cosquillas, pero los apodos que se ganaron fueron otros. El oso, el escarabajo, la bestia, el bruto. Eran guerreros que se correspondían con la eterna lucha del piano llamada cutting contest, que luchaban entre ellos. Orduan, 30. urterako, disko jasa asko saltzen zen. 1 milioi diska urtean saltzen ziren, oso ondo zijoan negozioa. Baina, barkatu... 29. urtean, depresio handia gertatu zen. Eta markada guztian zehar, krisi oso handia egon zen estatu batu eta mundu osoan. Eta orduan, negozioanak berutze egin zuten. Eta disketxeak ere, 1 milioi diska saltzetik, ateak iztera batzuk, beste batzuk saltzen zuten zehozer, baina, bide berri bat topatu behar zuten. Eta orduan, irratiak saltzen hasi ziren. Eta irratia saltzea, jasan garakuntzarako oso importantea da. Azkenien irratiak ez ziren hain garestiak, eta mundudanak irrati basokon etxian. Orduan, jasa estatu batu osoan zabaldu egin zen irratiei esker. Eta naiz eta diskak esaldu, jasa modan jarri zen. Esan alda, 30. hamarkada, jasa modako musika da, hamarkada bakarra da. Gerora 40-50 gaur egun jasa musikuen musika esan aldala da, ez? Ez da asko saltzen, baina gara hortan, hamarkada hortan, mas handien musika izan zen, moda jarri zen, zapatu gabetan badantzatzen zen musika zen, eta divertitzeko musika azken finean, ez? Oso dantza berezia eta divertigarria zaukaten. Ez dakit ezagutzen dozuen, Lindy Hop ditzen da. Gaur egun ere, nahiko irekita dago eta dantzatu egiten da hiri askotan. Hemen pixka bat ikusteko ideia bat egiteko.
pasatzen zituzen zapatu hauak garai hartan. Bale, orduan, zelan ze formakuntza zaukaten taldeak garai hortan. Gogoratzen basarete, 50. urtera arte, taldeak 5 musikoz osatuta zeuden gutxi gora bera. Oinguan, klaro, diru asko irabazten zen musikatik. Orduan, zuzendariak, orkesta zuzendariak, gerozta jende gehiago kontratatzen hasi zen, eta azkenean Big Band deiturikoak orkesta handiak sortu ziren. Big Banda bi sekzioz osatuta dago. Alde batetik sekzio ritmikoa, izango esala bateria, kontrabasua, pianoa, gitarra, eta gero sekzio melodikoa zegoen. Sekzio melodikoan ez daude instrumentu berririk, azkenean hot estiloko edo Dixieland estiloko instrumentu berdinak daude. Bai trompeta, tromboia, klarinetea, saxofoia, baina bat egon beharrean, dirua zegoenez, 2-3 sartzen hasi ziren. Eta horrela hor ikusten duz, argazkian ikusten den bezala, 3-4 sekzio bakoitzean 3-4 zeuden. Eta honekin, gauza berriak sortu egin ziren. Alde batetik, garaira arte musika oso improvisatua zen. Jazza oso gutxitan jotzen zen partiturarekin. Normalean melodia txiki bat zegoen eta horren gainean, improvisatu egiten zen, baina, klaro, Big Bandean hori 5 musikokin egin alda, baina 15 musikoa daudenean estenatoki gainean, oso zaila da inbeste improvisatzea, ez? Orduan, partitura sortu ez, zeuden partiturak, partiturarekin jotzen hasi ziren, eta honek egin zuena da, arregloa aurretik egin egon behar zen. Orduan, bakarlarientzat leku gutxiago zegoen. Orduan, gero ikusiko dugu zelan hau oraindik ez, baina gero arazo bat izango da, hurrengo hamarkadan. Ze musikoak beraien lekua eta askatasunen nahi zuten, jotzerako orduan. Gero abestien denbora aldetik, garai honetan, abestiak nahiko askarrak ziren. Askarrak, medio tiempo edo tempo askarrak. Dantzatzeko, divertigarriak, inore zuen balada bat entzutea nahi, oso gutxitan entzuten ziren. Eta gero, riff melodikoak deiturikoak sortu ziren. Zer da riff melodiko bat? Riff melodiko bat, motibo, ideia oso txiki bat da, 3 nota, 4 nota dituena, eta behinta berriz errepikatzea. Turip-tip, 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 turip-tup, turup. Eta holan, holako gauzaz erraz batekin bestiak egiten zituzten. Eta, karo, inbeste instrumentu egon da, instrumentuen erregistro osoa hartzen zuten. Grabeenetik, gonaltzan, klarinete bat, nota grabe bat egiten, baina beste bat oso goitik. Orduan lortzen zutena da potentzia oso handia. Nota ezberdin asko batera egiten zituzten akorde politak sortuz, eta oso interesgarria da. Orduan, Big Band gehienak, esan behar da musiko txuriez osatuta zeudela. Baina egia da, hasirakoak eta pixkat bideratu zutenak beltzak izan zirela. Baina azkenien beltzak ezaukaten hain erraz gero klubetan jotzeko eta antzerkitan jotzeko aukerak beti txuriei suertatzen zitzaizkien gehiago. Oso famatua da Glenn Miller, tromboia jotzen zuen, eta ez dakit ezagutzen duzuen abesti hau, In the Mood, pintxo bat jarriko dut, pixkat ikusteko fijatu zaitezten zelan lehen azaldu ditudan ezaugarri guztiak, hori zelan dagoen riff melodiko bat, zelan dantzatzen duen jendea, hori, registro osoa okupatzen dut instrumentuak ere.
Orduan, pixka bat guzti honekin hasi zen gizona Fletcher Henderson dela esan aldogu. Fletcher Henderson ondion jot estiloa jotzen zuen, bere boskotea zaukon, baina gauero Roseland izeneko klubean jotzen zauen New Yorken, eta orduan dirua irabazten hasi zen, eta poliki esan zuen, bueno, musiko gehiago kontratatzen fangonaz. Eta holan, azkenean bere big band txikitsua egitea lortu zuen, eta ezagutzen da lehenetarikoa izan zen. Alde batetik horregatik da garrantzitsua Fletcher Henderson, eta bestalde batetik oso garrantzitsua da bere izena, ze Louis Armstrong New Yorkera eramatea lortu zuen zuzendare izan zen. Garai honetan Louis Armstrong Chicagon zegoen. Bere taldearekin jotzen, eta Fletcher beti bere musika hobetzeko egin alzuen, bazekien zegoela trompetista oso bat Chicagon, eta behin berriz deitzen ibili izan Louis Armstrongei, etorri nire taldera jotzen, etorri New Yorkera, hemen musika berria sortzen ari dela, kostatu zitzaion, baina azkenean lortu egin zuen Louis Armstrong Chicagotik New Yorkera eramatea, eta oso garrantzitsua da jazzaren garapenean, ze azkenean New Yorkeko jendia Louis Armstrong entzun zuen leheneko aldia zen, eta oso influentea izan zen. Gure urrengo gizona Duke Ellington da, hau esan alda dela jazz munduan konpositorerik garrantzitsuena, iaia mende osoan egonda 1900ean jaio eta 74an hil zan, eta ezen gelditu, ezen beti ibili izan jotzen, konposatzen, aldetik batetik bestera. Bera Washington DC jaio zen, eta bertan, 1900 urtea gutxi gora bera, ragtime pianoarekin eta ragtime ikasten hasi zan, eta bere taldea sortu zuen, baina, klaro, heldu zan momentu bat, non Washingtonen ez zegoen eszena asko, ez zeuden jotzeko aukera asko. Eta bera, beste bi taldekide konbentzitu zituen, eta hirurak Nueva Yorkera joan ziren. Orduan, etxitxo bat hartu zuten Harlemen, eta Harlenen bizitzen. Han egon ziren, lanak topatzen, orkestra ezberdinetan jotzen, eta poliki bere izena ezautzera ematen. Hasiera baten ezen erraza izan, eta bitartean Duke beste estilo batzuk ikasten behera eraman zuen. Straight pianoa ikasi zuen bertan, Nueva Orleanseko influentzia asko jaso zuen, Nueva Orleanseko bluesa ere ikasi zuen, eta orduan poliki estilo guzti hauek nahazten hasi zen, eta zijoan zehose sortzen hor, bere estilotsua sortzen zijoan. Orduan, halako baten garai hau debeku garaia zen. Zeuden antzerkia, baina toke dekedak zeuden, eta alkohola edatea debekatuta zegoen, orduan klub klandestino asko zeuden, eta hor, musiko asko hor klandestinitatean ibiltzen zen jotzen, izkutuan, eta Cotton Club da zan garai hartan Nueva Yorkeko klubik importanteena. Orduan, talde berri baten bila zebiltzaten. Aspertuta zeuden betiko musika entzuteaz eta audizioak egiten zeuden. Orduan, Duke aurkeztu egin zen, eta asko gustatu zitzaien bere musika, eta kontratatu egin zuten. Eta Duke gauero bertan jotzeko aukera izan zuen. Estabilidadea balde hortu zuen, orduan musiko berria kontratatu ahal izan zituen, eta bere experimentazioa sortzen hasi zan horrez. Straight pianoa, ragtimea eta bluesa nahazten hasi zan, eta jungle music izeneko musika sortu zuen. Dantza bat ere, koreografia batzuk ere asmatzen joan zituzten, bideo hontan ikusi aldugu pixka bat zertan datzan jungle music, gutxi gora bera. La época de la prohibición en Harlem era en ese momento el hogar de más de 500 bares clandestinos, la mayoría escondidos tras sosas fachadas de tiendas o escondidos en callejuelas. El más conocido era el Cotton Club.
Aunque los negros fueron excluidos como clientes, el Cotton Club era el principal escaparate de Harlem, y tocar ahí era el sueño de cualquier líder de banda negra. En 1927 se corrió el rumor de que los gángsters que dirigían el club buscaban una banda completamente nueva. Cuando Mills se enteró de la abertura del Cotton Club, arregló una audición para Ellington. Consiguió el trabajo. Fue el momento decisivo en la carrera de Ellington. Y fue en el Cotton Club donde su sonido, lleno de los bufidos de su trompeta, armonías insólitas y coros que nadie había oído antes, creó un estilo nuevo para unos y bajo para otros, la jungle music. Pero se llamara como se llamara, la música era caliente, exótica y sexual. Orduan, hemen hasi izan Duken karrera pixka bat bidea hartzen, baina alatabe ez pentsa oso famatu basanik Duke, berak bazegoen gauza berriak sortzen, baina New Yorkeko antzerkietan musiko txuriek jotzen zuten. Duke azkenean klandestinitatean jotzen zabilen. Orduan, ezaukon aukera asko eta ziduten usten antzerkietan jotzen. Orduan, halako baten Europatik bira bat egitea, tur bat egitea erabaki zuen, eta txundituta gelditu zen Parisera heldu zenian, jendetza mordo bat bera itxoitzen zegoela, eta autografoak eskatzen, eta jirabe oso ondo joan zan, agortu egin zituen sarrerak leku guztietan. Orduan bera oso pozik sentitu zan, esaten du izar lehengoko aldi sentitu zala. Eta orduan oso energia askorekin bueltatu zuen New Yorkera gauza berriak sortzeko asmoarekin. Honekin ja pixkanaka Bigarren Mundu Gerra hasten zijoan. Baina Duke garairako nahiko heldu bazan eta esan gerrara joan. Azkenean bera Estatu Batuetan gelditu zen eta bere musikarekin jarraitu zuen birak egiten, jarraitzen zuen eta musika konposatzen, leku guztietan konposatzen. Erraztasun handia hartu zuen konposatzeko eta jiran zeuden bitartean trenean konposatzen zuen, beste batzuetan afaria itxotzen zegoen bitartean abesti bat egiten zuen, denbora guztian zegoen musikan pentsatzen, hortarako bizitzen zen. Ja Duke Ellingtonekin bukatzeko, bere abesti ez dakit famatuena den, baina oso famatuenetariko bat jarriko dizuet, zatitxo bat, ideia bat eduki dezazuen. Take the train. Musika zoragarria egiten zuena. Eta hamarkada hontako gizon importanteena edo famatuena bintzet, Benny Goodman dugu. Swingan errege bezala deitzen zioten, ezagutu egin zan. Poloniatik Estatu Batuetara ihes egin zuen judu baten semea izan zen Benny Goodman, eta 9. semea izan zen. Orduan,
Chicagon bizitzen hasi ziren auzo oso pobre baten, beraitak hiltegian egiten zuen lan, eta batzutan ez zegoen familixandako janaririk, eta oso txarto pasatzen zuten. Hala ere, beraitak bere semeei hezkuntza eta ikasketak eman nahi zizkien. Orduan, enteratu zen bere auzokide batek, bere semea, orkesta baten hasi zala jotzen, eta diru asko irabazten hasi zala. Orduan beraitak esan zuen, bueno, nire semeak musikara apuntatuko ditut. Orduan benik, klarinetea jotzea erabaki zuen, eta asko gustatu zitzaion. Esaten du, klarinetea hartu zuenetik hil zenera arte, egunero praktikatu zuela, eta asko gustatzen zitzaiola. Orduan, poliki-poliki, hasi zen ikasten, eta 2 urtetara, esaten da, bere aitak baino 10 aldiz gehiago irabazten zuela orkesta baten jotzen. Orduan, bere familia osoa posik, bere ere posik, gero hasi zan orkesta famatuagoetan jotzen, gero hasi zan bere orkestak ere egiten, eta zeukan orkestatxo bat, eta enteratu zen irratian talde baten bila zeudela. Nahi zuten zapatu gauean, 3 orduko programa bat zuzenean egin nahi zuten, eta hortarako norbaiten bila zeuden. Orduan, audizioak egiten hasi ziren, eta beni irabazien zuen, eta bere musika estatu batu osoan, zabaldu egin zan irratiari esker, ez? Baina, berak bilurra zaukon, ze kontratatu zutenean, ezaukon 3 ordurako musika. Orduan, hasi zen, egin behar dut, zelan egon behar naz nik 3 ordu jotzen, 4-5 abesti bekarri ditut. Orduan, azkenean, Fletcher Hendersonekin kontaktatu zuen, Fletcher Hendersonen orkesta gara hortan ja nahiko txarto zebilen, ez zituen kontzertuak lortzen, Fletcherrek ezin zituen bere musikuak ordaindu, orduan bere moldaketak bere abestiak Benny Goodmanei saldu zizkion, eta holan, Benny Goodman 3 orduko programa egitea lortu zuen, alde batetik, Fletcher be dirua lortu zuen, eta oso lagun egin ziren, eta gero Fletcher ere Benny Goodmanerentzat abestiak konposatzen hasi zen. Eta oso tanden polita egin zuten. Oso gaztea zen Benny garai hortarako, 22 urte edo edukiko zituen. Eta, alako baten erabaki zuen tur bat egitea estatu batuetatik. Azkenean bere musika zabaltzeko estatu batu osoetara, Nueva Yorken oso famatua zen ja, eta bere abestiak lekudanetan entzuten ziren. Baina turra hasi zanean, ideia zen New Yorketik Kaliforniara joatea, Los Angelesera. Asko kostatu zitzaion hasiera baten. Momentu oso txarrak izan zituen, azkenien herri konservadore askotik pasatu behar izan zen. Eta bere musika berria jotzen hasten zenean, jendeak zuen hori entzutea nahi, jendeak betiko musika entzutea nahi zuen, eta batzutan bota izan zituzten, beste batzutan korrika urten behar izan ziren, eta, desastre sama urtetzen zabien turra. Baina Kaliforniari aldu zirenean, gauzak guztiz aldatu egin ziren. Ara aldu ziren, eta errepentien antzerki kanpua beteta zegoen, sarrerak agortuta zeuden, danok bere zain, berak ez zuen ezer ulertzen, eta hasiera baten hasi zen jotzen bilurrakin, gauza tradizionaloan jotzen hasi zen, balsak, eta jendeak ez zuen erantzuten, zen musika bila jotzen. Musika berria entzutean nahi dugu. Orduan, azkenien ausartu egin zen musika berria jotzera, eta exito bat izan zen. Bideo hontan horri buruz hitz egiten du pixkatxo bat, turrari buruz. Las cosas no iban bien. En Denver, el manager de una de las salas de baile les exigió que se fueran después de escucharles durante media hora. He contratado una orquesta de baile, le dijo a Goodman. ¿Qué pasa? ¿No sabéis tocar valses? En Grand Junction, Colorado, la banda tocó tras una reja para no ser golpeados por las botellas de whisky arrojadas por bailarines decepcionados. A medida que la pequeña caravana de coches de Goodman continuaba hacia California, se dio cuenta de que si su suerte no cambiaba, sería imposible mantener unida a su banda por más tiempo.
El 21 de agosto de 1935, Goodman y su orquesta llega finalmente a Los Ángeles. Todos los propietarios de salas de baile de todo el país le habían dicho a Benny que no tocara eso del jazz. Solo querían oír melodías de baile. Así que llega al Palomar y hay una gran multitud, pero no se quiere arriesgar. Y la audiencia está como apiñada. No había respuesta. Si vamos a estrellarnos, estrellémonos con el tipo de música que nos gusta tocar. Así que estallaron con King Porter Stomp. Eso era lo que estaban esperando. Habían estado escuchando todo eso en la radio y eso era lo que querían oír, la música jazz. La audiencia vitoreaba, se amontonaba alrededor del kiosco y gritaba y saltaba. Y ellos no podían creérselo. Estaban totalmente pasmados. Y a la mañana siguiente, Benny Goodman era famoso. Orduan, egun hortatik aurrera, Benny Goodman swingan errege bezala ezagutzen hasi zan. Hor hasi zan bere karrera holan egin zuen. Disketxetan, irratian, bere abestiak 3., 2. lehenengo postuetan egoten hasi ziren, eta hor ibili zan denbora guztian, jotzen, hori, ez dakit izan dudan, 26 urte zituen orduan, eta Nueva Yorken ordura arte txikietan eta leku txikietan jo izan zuen. Orduan, leku hauetan alkohola saltzen zan eta gazte jendia debekatuta zeukan sarrera. Orduan, Nueva Yorkeko jende dana, Benny Goodman zuzenean ikusteko gogoekin zabilen. Orduan, 15 eguneko kontratua lortu zuen Paramount antzerkian, antzerki oso handi bat zen, eta segituan 15 eguneko sarrerak agortu egin zituen, eta oraindik gorago joan zen bere ibilbidea. Hemen ikusten dugu, zeran... El 3 de marzo de 1937, la orquesta de Benny Goodman comenzó un contrato de 2 semanas en el Teatro Paramount, en Times Square. Hasta entonces había tocado en hoteles y salas de baile, donde se servía alcohol y los clientes eran la mayoría adultos. Pero en el Paramount, todo el mundo era bienvenido. Por primera vez, estudiantes de secundaria que habían comprado los discos de Benny Goodman tenían ahora la oportunidad de ver a su héroe en persona. El momento había llegado y salían de los metros alrededor de Times Square en manadas. Y la policía no sabía qué estaba pasando. ¿De dónde salían todos estos chicos? Bueno, a ver. Oraindik orkestetan, bigbanetan, abeslariak agertzea esan hain ohikoa, baina poliki-poliki jendia abeslariak kontratatzen hasi zen, gehiago saltzeko,
erakargarriago izateko. Orduan, abeslarien artean Billie Holiday dugu dudagabe onenetarikoa eta garaiontako onena dudagabe. Billie oso haurtzaro gogorra izan zuen. Bere aitak Fletcher Hendersonen orkestan jo izan zuen gitarra, eta orduan Billyk aitan ibilbidea jarraitu nahi izan zuen, eta musikara dedikatzea erabaki zuen. Orduan Nueva Yorkera joan egin zen, eta bizitza topatzen hasi zen. Esan batere erraza izan, ze hasiera baten prostituzio lanak egin behar izan zituen, eta aldi berean aprobetxatu zuen kalean eta prostibuluetan olako gramola bat eramaten zuen, eta Louis Armstrong eta Bessie Smithen diska jartzen zituen, eta gainetik abesten hasten zen, holan karaoke antzerako bat egiten zuen. Eta, bueno, horrek izan ziren bere lehengoko pausuak, eta holan eman zen ezagutzera. Holan, bere lehengoko kontratuak lortu zituen talde txikiekin, eta, bueno, gerozta hobeto faten hasi zitzaion, eta azkenian Count Basie, gero ikusiko dugun Count Basien orkestan jotzea lortu zuen Lester Youngekin batera. Hori izan zen bere momenturik onena. Esaten da, bere ahotsa, bere kantatzeko modua oso espeziala dela, ze saxofoiak eta trompetak moduak, trompetak bezala abesten duela esaten da. Vokalistetan fijatu baino gehiago, saxofoietan fijatzen zen, eta horrek ematen dio bere xarma, bere musikai. Abesti baten Lady Day detzen zioten, eta abesti baten txatitxo baten zungo dugu. Bere magia ikusteko. Louis Armstrongekin batera. To miss New Orleans and miss it each night and day. I know I'm not wrong. The feeling's getting stronger the longer I stay away. Miss the moss-covered vines, the tall sugar pines, where mockingbirds used to sing. Zoragarria, Billie Holiday. Orduan, garai honetan, Big Bandez beteta zeuden estatu batuak. Goraldia zen eta kontratuak zeuden. Orduan, mota guztietako Big Bandak zeuden. Batzuk, orain arte azaldu dituanak pixka bat izan dira musikaldetik onenak edo gauza berriak egin dituztenak. Baina, bueno, mota guztietako Big Bandak zeuden. Batzuk importanteak izan ziren berrikuntzengatik, beste batzuk agian importanteak ziren bakarlari bat edo bi oso onak zituztelako, eta jendea bakarlari horrek ikustera joaten zen. Beste batzuk aurrekoa bezala, bezlearia kontratatzen hasi ziren jendea erakartzeko, eta gero zegoen beste vertiente bat olan, showak eta espektakuluak, koreografiak egiten zituztenak, nahiz eta euren musika hainona ez izan, edo hain berri ez izan, koreografiakin jendea potzikoan sartzen zuen. Eta honetan aipagarriena Jimmy Lansfordren Big Banda da. Oso koreografia politak egiten zituen eta oso divertigarria zen ikustea. Hemen ikusi dugu.
Naiz eta depresio handia hamarkada guztian bertan egon, musikak ematen zuen krisi horren esan enteratu ez egin krisi horrena. Gora eta gora zijoan, geroz eta diska gehiago saltzen ziren, kontzertuak milaka, festivalak sortu ziren baita ere, garai honetan lehenengo festivala egin zen, eta exito bat izan zen. Geroztik aurrera festivalak gaur egunen arte, leku guztietan egiten dira, ziren. Orduan, karo, dana ondo zijoan, baina ze gertatu zen, musikoak aspertzen hasi zirela. Musikoak, lehen aipatu dudan bezala, orkesten ezaugarri bat zen, moldaketa eginda zegoela. Orduan, bakarlariak, instrumentistak, aspertuta zeuden gauero berdina jotzeaz. Eurak beraien improvisazioa jotzea nahi zituzten, beraien historioak kontatu, instrumentuarekin sentimentuak atera, eta ezin zuten. Orduan, beste bide bat topatzen hasi zen. Jendia Big Bangean jo baino, boskotetan eta jotzen hasi zen. Eta pixka gehiago improvisatzen eta bide berriak aurkitzen. Eta honekin transizio 40. hamarkadan bebop deitzen da musikarako transizioa pixka bat azten da. Eta aldaketa honetan, Nueva Yorketik Kansas Cityra joaten da musika. Pixka bat bideo bat jarriko dut, ikusi dezazuen pixka bat zelan sonatzen dauen musika hau. En las salas de baile negras y bares de carretera de Texas y Oklahoma, Kansas y Missouri, nacía un nuevo tipo de música. Acompasada, ruidosa, fundiéndose con el blues y tocada por hombres y mujeres que habían perfeccionado su técnica en concursos que a veces duraban toda la noche. El jazz de Kansas City presentó un alegre e irresistible ritmo. Conversaciones sincopadas entre las secciones de lengüetas y bronces que recordaban las viejas llamadas y respuestas de la Iglesia Santifica. Y una gran afición por el saxofón. A diferencia del swing más comercial, Kansas City se construía sobre arreglos inventados o ideas musicales que raramente se escribían, pero que eran la base de los músicos de Kansas City para improvisar toda la noche. Kansaseko musikoak partiturak kentzea erabaki zuten. Partiturakin jo beharrean, lehen aipatu dituan riff melodikoekin, riff melodiko erraz bat egiten zuen, eta beste musikoak segituan harrapatzen zuten, eta jarraika hasten ziren, improvisatzen hasten ziren horren gainien, eta horrela lortu zuten estilo berria sortzea, ez? Azkenian bixixaua zegoena, eta momentuan sortzen zana. Bluesa asko erabiltzen zen, Nueva Orleanseko musika pixka bat berreskuratu egin zuten, eta bai riffakin eta bai bluesakin, horrekin euren moldaketak edo arregloak egiten zituzten. Eta aipatzekoa da ere, saxofoiak hartzen joan zen garrantzia. Saxofoia 30. hamarkadan Big Bangetan erabili egiten zen. Baina oraindik bakarlari trebeak ez zeuden. Bakarlari gehiena klarinetistak Benny Goodman bezala, trompetistak, Louis Armstrong, tromboi batzu bebe zeuden, baina saxofoiak ontze hartzen zijoan, trebetasuna lortzen, eta oso garrantzitsua da saxofoian papela transizio hontan. Daude bi saxofonista
Azkenean 40 urtean gutxi gara bera, 40 urtetik aurrera, jazz moderno bezala ezagutzen da musika guztia. Eta 40 aurretik jazz tradizionala. Orduan, bai Coleman Hawkins, bai Lester Young, justo 38, 40 urte inguruan, transizio hortan egon ziren bi saxofonista dira, eta horregatik daukate hainbeste garrantzia. Coleman Hawkins, Fletcher, Nueva Yorkera joan egin zen Fletcher Hendersonen orkestan jotzera, eta hor ezagutu zuen Louis Armstrong. Eta, klaro, bera bezala jotzia nahi izan zuen, eta ikasten, azkenean lortu egin zuen, eta oso ondo jotzen zuen. Eta bestalde, Lester Young daukagu. Biak oso lehiaketa zaleak ziren. Klubetan sartzen ziren eta gau osoa ematen zutenan jotzen, ea zein hobeagoa zen, norgehiagokan, eta hori biltzen ziren. Esaten da, soinu oso ezberdina daukiela, ze Coleman Hawkins zaukon soinu oso agresiboa, oso fuerte jotzen zuen, eta Lester Young guztiz kontrakua zen. Soinu oso fina, bera oso lasaia zen, eta orduan, bion artien, kontraste handia zegoen. A ber, zelan... Aurrera, ez dozu bideoa ez do jarriko. Count Basie buruz hitz egingo dut, azkenien garrantzi gehien daukona, Kansas City-seko musikan Count Basie dugu. Bere izan zen estiloa garatu egin zuena. Bera New Jerseyen jaio zen, eta segituan Nueva Yorkera joan zen, eta 20. hamarkada straight pianoa ikasten egon zen, talde ezberdinetan jotzen zuen, eta halako baten biran urten zen estatu batu osotik, eta Kansasen kontzertu bat euki zuen. Eta, klaro, hango musik entzutean liluratuta gelditu zen, esan, ni musika hau egitea nahi dut. Orduan, erabaki zuen bira bertan bera ustea, eta bertan gelditu zen bizitzen, Kansasen bizitzen gelditu zen, han bluesa ikasi egin zuen, ze ez zion kasu askorik egin, bazekien bluesaz esan, baina ez zion kasu askorik egin Kansasen egon arte. Orduan hor, bluesa ikasten hasi zen, bere taldeak sortzen hasi zen, eta orkesta egonkor bat lortu zuen, eta bertan lehen aipatu dudan hori, partitura gabe jotzen hasi zen, riffak errepikatzen, musika salvaje bat egiten, eta abesti honetan pixka bat laur biltzen da, aipatzen dana, ez? Riffan garrantzia, improvisazioa atzeko aldetik. Askoz ere salvajeagoa zen, zei bateria bezalan jotzen duen, da instrumentista guztiak askatasun gehiagorekin. Eta horrek estilo berriago ekarri zuen. Gero Count Basie, hau izan alda dela, niri asko gustatzen zait, biban guztietatik olan elkartu ziren jendea, ez? Count Basien orkesta, Lester Young, saxofonista bezala, eta Billie Holiday abesten. Orduan, oso talde polita sortu zen honekin. Bideoa jarriko dizuet ikusteko pixkatxo bat zelan eramaten ziren beraien artean. En 1937, esperando mejorar aún más su orquesta, Count Basie contrató a Billie Holiday. Era la oportunidad que ella estaba esperando. Le llamaba Papi Basie. Él la llamaba William, y entendió su talento y su temperamento. Cuando la orquesta salía de gira, ella bebía y maldecía y jugaba con los hombres del autobús como si fuera uno de ellos. Y ganó tanto dinero jugando a los dados
que cuando llegó la Navidad tuvo que prestar dinero a los perdedores para que compraran regalos a sus familiares. Era como un hombre, dijo Sweet Edison, pero femenina. Just give me a sailboat in the moonlight and you. Tuvo un affair con el guitarrista Freddie Green, del que decía fue el único hombre que ella había amado. Pero trabajando estaba más cercana a Lester Young. Serían amigos durante toda la vida, pero nunca amantes. Lo había conocido en un concierto improvisado en Harlem y se sintió instantáneamente atraída por su aguda sensibilidad, su atención a la lírica, así como a la melodía, y su tranquilo y relajado sonido que parecía complementar el suyo propio a la perfección. Bueno, eta bukatzeko, ja pixka bat 40 hamarkadan sartzeko eta hemendik 15 egunera egingo dudan hitzaldiari pixkat sarrera bezala, bebop estiloa izango dugu hurrengo hamarkadan, 40 urtetik 50 hamarrera, gutxi gora bera. Eta bueno, guzti honi sarrera ematen diona Coleman Hawkinsen grabaketa bat izan zen. Halako baten Coleman Hawkins estudioan sartu zen, eta ez dakit, lau aurpegi edo lau diska grabatu zituen egun baten, eta euren artean Body and Soul estandarra. Body and Soul ez da esan ezer berririk estandar bat da, eta musiko guztiak jotzen zuten. Holan musika lasai bat, baina Colemanek aire berri bat eman zion abesti honi. Normalean zelan jotzen da estandar bat. Hasiera baten melodia bat jotzen da, gero improvisatu egiten da, eta bukatzeko melodia berriz errepikatzen da. Baina berak bere grabazioan ez zuen melodiaren nota bat bera ere zuen jo. Osea, hasieratik bukaeraraino improvisazio hutsa da. Egia da, ginoak edo aipamenak egiten dituela melodiari, orduan melodia entzutea lortzen da, baina modu oso ezberdin baten. Eta hau izango zen beboparen sarrera, edo grabaketarik lehenoko grabaketa, eta esaten da, Coleman Hawkins ez zuen ezer ulertzen, berak ez zuen ezer ulertzen, esaten zuen, ni beti moduan jo dut, osea, 10 urten noie igual jotzen, eta ezekien zergatik bestion hau zehose berria zaukon, baina egia da zehose berria daukola, eta bueno, bukatzeko eta ontxe Aitor Moreno eta Inigo Zubizarreta sartuko dira eta besti batzuk joko ditugu 3, baina bueno, horren aurretik Body and Soul pizkatxo bat entzungo dugu, merezi duela eta. En octubre de 1939, un mes después de que las tropas alemanas invadieran Polonia, Coleman Hawkins, el hombre que había hecho del saxofón tenor un instrumento de jazz, llegó a un estudio. Grabó 4 caras ese día, incluyendo la popular melodía Cuerpo y Alma. Nunca se había grabado nada igual.
cuerpo y alma fue un éxito para los americanos de todos los colores, que ayudaría a inspirar a una generación de jóvenes músicos para llevar el jazz hacia una dirección totalmente nueva. Entzuten da, hemen zuekin Aitor Moreno kontrabaxuan, Iñigo Zubizarreta gitarran, Bueno, Big Band bat kontratatzeko aukera ez dagoenez, zigorez animatu bere de Big Band ekartzen, orduan irukutean zehatuko gare egiten, pixka bat garai hartako musika. Egia da Parisen, garai igualian, Django Reinhardt zegoela, eta musika amerikanoa jotzen hasi zala, pixka bat formatu honetan, eta guk hortan inspiratu gara, eta besti batzu prestatu ditugu. Azteko, I See You in My Dreams, abestia joko dugu. Espero gustatzea.
Eskerrik asko. Urrengo abestia Duke Ellingtonen abesti bat izango da. Berak abestia konposatu zuen, eta gero Bob Russellek letra jarri zion. 10 urte berandu gabe du. Ona hemen abestia. Do nothing till you hear from me. Pay no attention to good say. If you should tell the words of others you've heard, it's over my head. Do nothing till you hear from me. At least consider a romance. If you should tell the words of others you've heard, it's having a chance. Driving sin with someone new, but that does mean that I'm untrue. When we're apart, the words in my heart repeat how I feel about you. Some kiss may cloud my memory, and other rounds may hollow thrill. But please do nothing till you hear from me, and you never will. Do-dap, dap, da-dup, dup. Do-da-da-dap, da-dup, dup. Dab, dab, da-do-do, dab, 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 do, da-do-do, do, di-di-do, di, di-do, di, di-di-do, da-do, di-da-di-do, da-do, dip-di-do, di-do-do, dip-dip, dip-dip. Dip-di-do, di-do-do, di-dip, dip-di-do. Di-do, di-do, do, dip, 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 do, di-do. Been seen with someone new, but that does mean that I'm untrue. When we're apart, the world
see my heart reveal how I feel about you. Some kiss may cloud my memory. I'm all around my hollow thrill. But please do nothing till you hear from me. And you never will. And you never will. And you never will. Mi esker. Aitor Moreno, Iñigo Zubizarreta. Bueno, urrengoko abestia, Belebile, hau bai Jan Gorreinjarren adarra. Eskerrik asko. Urrengoko abestia, Ain't Misbehaving abestia izango da. Abestia hau Fast Wellerrena da, straight pianoan handienetarikoa, esango nukenik. Eta ez dakiz zein jarri zion letra, Harry Brooks
Izeneko batek, ez dut ezagutzen. I don't know where I don't get to go. I don't know where I'm happy on the self. I'm misbehaving, saving all my love for you. I know for certain the one I love. I'm through with flirting you, yes, thinking of. I'm misbehaving, saving all my love for you. Like a corner in the corner, don't go nowhere, what do I care? Your kisses are worth waiting for, relieve me. I don't see how late, don't care to go. I'm home about it, just me on my radio. I'm misbehaving, saving all my love for you. Like your corner in the corner, don't stay nowhere, what do I care? Your kisses are worth waiting for, relieve me. I don't stay out late, don't get to go. I'm on about it, use me on my radio. I'm misbehaving, saving all my love for you.
Mi esker. Jarraian Jazz Friends abestia joko dugu. Jazz friends, lovers no more. Jazz friends, but not like before. To think of what's within, and now to kiss again seems like pretending. It isn't the ending. Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart. We laugh, we cry, but suddenly all of that see story ending, and we're just friends. Yes, friends, lovers no more. Yes, friends, but not like before. To think of what we've been, and not to kiss again seems like pretending. It isn't the ending. Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart. We love, we cry, but suddenly the dials I'm pretending, and we're yes friends. We're yes friends. Bueno, mi esker etortiagaitxik, mi esker goienean nagusi hau antolatzeagatik, gogoak zeuden zuzenean jotzeko. Nik uste dut gutako 60 ja zema goiez jobarik, urtebete ia. Así que eskertzen da, mi esker danei, teknikuei ere, herrerosei, eta lagunai. Eta, bueno, azkena bestia joko dugu, eta
placer bat izan dela hemen egotia. Mil esker. Handizaide eta bestia joko bukatzeko. First you say you do, and then you don't, and then you say you will, but then you won't. You're undecided now, so what you wanna do? Now you want to play, and then it's no. And when you say you stay, that's when I go. You're undecided now, so what you wanna do? I've been sitting on a fence and it doesn't make no sense, cause you keep me in suspense and you've got it. Then you tell me to return, when you don't I really bend, when I guess I really bend, and you've got it. If you got a heart, and if you're kind, then don't keep us apart. Keep up your mind. You're undecided now, so what you wanna do? First you say you do, and then you don't, and then you say you will, and then you won't. You're undecided now, so what you wanna do? Now you want to play, and then it's no. And when you say you stay, that's when I go. You're undecided now, so what you wanna do? I've been sitting on a fence and it doesn't make no sense, cause you keep me in suspense and you know it. Then you promise to return, when you don't I really burn. Well, I guess I really can, and I show it. If you got a heart, and if you're kind, then don't keep us apart.
keep up your mind. You're undecided now, so what you wanna do? You're undecided now, so what you wanna do? You're undecided now, so what you wanna do? Mi esker, egun ona pasa, ondo ibili. Iñigo Zubizarreta, Aitor Moreno. Try to feel somehow something is not part of you, something that's not belong to you. Try it once and fail it again. Every rose has its thorn. Every thorn has its rose. Every rose has its thorn. Every thorn has its rose. A little space to forgive. You don't have to forgive. 'Cause every rose has its thorn, but every thorn has its rose. Get to know all your scars, oh yes, and one day love.